Txaldeon guztioi, eta hasiera emango diogu 2026ko uztailaren 16ko ohiko osoko bilkurari, eta ohi bezala gai zerrendan lehendabiziko puntua 2026ko ekainaren 30ko ohiko bilkurari dagokionak ta litzateke, ez dakit aktaren inguruan zerbait daukagun esateko, bestela onartutzat emango genuke. Bigarren puntua hainbat ebazpenen berri ematea da, alkatetzarenak eta zinegotzi ordezkarienak, 1772 zenbakitik, 1981 zenbakira, biak barne, eta baita tokiko gobernu batzordearenak ere, hauen inguruan, ez dakit zerbait daukagun esateko, ados. Hirugarren puntua eremu bateratuaren 2025ko likidazioaren aurrekontu egonkortasun eta finantza iraunkortasun txostenari dagokion puntua da, honen inguruan. Ados, laugarren puntua ere berri ematekoa, barne kontroleko urteko jardueren 2025ko laburpen txostena. Honen inguruan. Konforme, honekin proposamenetara goaz eta bozkatu aurretik behar bada esatea zinegotzi bat gutxiago gauden arren, aitatasunagatik dela eta beraz boto delegatuarekin gaude eta 21 bozka daude udalbatzan, bale? Besterik gabe bozkak gero ongi kontabilizatze aldera. Esan bezala 5. puntua proposamena da, Errenteriak udaleko 2025ko ekitaldiko kontu orokorraren onarpenari dagokio. Bai, Txaldeon. Izenpetzen du kontu hartzaileak onartzeko eskumena duen organoa udalbatzarra aurretik kontuen batzorde bereziak eta antolaketa batzorde informatzaileen diktamena jasota. Espedientea ikusita, aplikatu beharreko legedian eskatutako baldintza guztiak betetzen dira eta beraz hurrengo erabaki proposamena aurkezten zaio udalbatzarrari. Lehenengoa, onartzea Errenteriako udalaren 2025ko kontu orokorra urteko kontu bateratuak barne. Bigarrena, espedientea bidaltzea herri kontuen Euskal Epaitegiari fiskalizatu dezan. Eskerrik asko, puntu honen inguruan, inork zerbait dauka esateko edo galdetzeko, konforme bozkatzera pasatuko gara, aldeko bozkak, 11 aldeko bozkak, kontrako bozkak, abstentzioak, 10 abstentzio, onartuta geratzen da. 6. puntua aurreko ekitaldietako diru-sarrerei dagokien baja onartzea. Izenpetu du Ogasuneko zinegotzi delegatuak onartzeko eskumena duen organoa udalbatzarra aurretik antolaketa batzordearen diktamena jasota. Espedientea ikusita, aplikatu beharreko legedian eskatutako baldintza guztiak betetzen dira eta beraz hurrengo erabaki proposamena aurkezten zaio udalbatzarrari. Lehenengoa, aurreko ekitaldiko diru-sarrerei dagokien baja onartzea 167.752,51 eurokoa. Ebazpen zatia zerrendatutako xehetasunarekin. Puntu honen inguruan, alderdiren batek zerbait esateko, konforme, orduan bozkatzera pasatuko gara, aldeko bozkak, 11 aldeko bozkak, kontrako bozkak, abstentzioak, 10 abstentzio, onartuta geratzen da. 7. puntua, kredituen konpromiso aldaketa da, kasunetan kal 0010. Izenpetzen du kontu hartzaileak onartzeko eskumena duen organoa udalbatzarra aurretik antolaketa batzordearen diktamina jasota. Espedientea ikusita, aplikatu beharreko legedian eskatutako baldintza guztiak betetzen dira, eta beraz, hurrengo erabaki proposamena aurkezten zaio udalbatzarrari. Lehenengoa, hasierako izaera onartzea, udal honetako aurrekontuko konpromeso kredituak aldatzeko kalt 10 espedientea. Bigarrena, espedientea jendaurrean jartzea 15 lanegunetako epean, behin iragarkia gaon eta udal web orrian argitaratuta. Espedientea behin betiko onartuta geldituko da, baldin eta jendaurrean jarri eta 15 lanegun igaro ondoren ez bada erreklamaziorik aurkezten. Eskerrik asko, Marijo, puntu honen inguruan, zerbait esateko, bozkatzera pasatuko gara, aldeko bozkak, 14 aldeko bozkak, kontrako bozkak, abstentzioak, 7 abstentzio, onartuta geratzen da, eta honekin 8. puntura goaz, galdera eskarietara, ez dakit inork ezer duen esateko. Konforme, honekin bukatutzat emango dugu gaurko plenoa, ondo pasa Madalenak, eta zorionak gure aurtengo menduari, piratari, ondo pasa.